bizi hariko dena Azkoitiarra duzue. Jon Unanue, buenatxo, hortxe duzue. Bigarren hariko dena Aizarna Zabalgo, Xavier Peñarigano. Hirugarrena Orillotikan, Aimar Galarraga. Laugarrena Arabatikan, Urizarratikan, Julen Díaz. Bosgarren hariko dena, Orillo Tarrauere, Gorka Etxeberria. Seigarrena ingurukoa, Zarauztarra duzue, Inigo Eizagirre. Zazpigarren hariko dena, Idia Zaldarra, Urrestialdean bizi dena, Xavier Aramolu Guzta. Zortzigarrena, Azpeititikan, Azpeitiarra, Martin Mendizabal. Bederatziarrena, Zestoarra duzue, Oriñon bizi dena, Joseba Ostolaza. Hamargarren, hariko dena, Zarauztarra duzue, Jokin Eizmendi. Gaurko naparra, bakarra dugu, Leitzarra, Ignacio Perurena. Eta azkenik hariko dena, 12garren, Errezildarra, Aimar Irigoyen. Hoitxepa, izango dira, hemen lanen hariko dena, Txertudi, Luxarbe, eta Josu Iradi, izango dira, epaile lanetan hariko direna. Besterik gabe, geratu dadila, buenatxo, Jon, eta hasi dadila txapelketa, epailean mende.
Ya mi te va a repetir. Arriba. Vale. Hori dugu. Oso oso. Venga, Chalo, llegué. Ya me está tuyo. Venga. Venga, Xavi. Venga, Xavi. Hori deketa. Xavier Benavigano. Entonces, Aymar. 자, 한손 주먹. 그죠? 이거래. 그죠?
txaloa, bai, mutilari. Hori begori. Hau bete. Hori begori. Sono Inigo Izagirre hiru jaso diriki. Xabier Arango gusta. Zazpi jaso handi. Enardo eta hemen Lehiara meni laguntzailea. Martin Mendizabal. Eman dute hasiera, Joseba Ostolaza.
hortxe da. Venga, aquí se va. Ya se le da hoy no yo Dara ulti sarda. Sai. Hortxe eman dio laugarrena. Sei eman dizkio. Oye, que le dicho. Ah. Fuera. Fuera, oye, cara, yo voy a ir a la. Ahí sigue, tío. Ya veo. Vaya. Venga, ojalá. Oiga. ven aquí. Zazpi jasoaldi. Dio, Ezio. Eta hortxe da, errezitarra manea. Hostia! Gaur Ahi,
Eta, venga, venga. Eta hortxe da, lanean. Inigo. Vamos a ver. Gracias, señor Rotación. ¿Estás bien, Lucio? Bueno, hautzen Gaterako segidu, zailtasun dituen egin dama zailtasun dituen harri honek. Batzuk ikusita erraxamaten du.
Gimnasio Bielanean. Hortxe da, garratzen dara, lanean. Luis Mari eta baina Telleria, esanak Telleriaren eskolako mutila. Bueno ba, jaso gabe, baino ez saiatu gabe, etorri dadila honea Martin Mendizabal, Azpeitarra.
Ez du ezan. Hortxe da. Buenatxo, bigarrena, Juan Jose Unanue, hain galoeta behatzi urte. Txapeldun, izandakoa. Amaikagarren, 3 eta 3 jasota, Gorka Etxaberria. Hortxe da. Hamargarren, 3 eta 4 jasota, Inigo Eizairre. Zarauztarra. Konsenazio Saizar, Luis Arbe. Hau ere orain dela 29 urte, txapelketan antxe izan zen. Eta bai jaso ere, 200 kilokoa. Zema kilo zan? Zema kilo itzan? 38 kilo pixu eman hemen zuen. 200 kilokoa zuen. Idea batzuk itiatik gain ez esaten, Bueno ba, 9garren, 5 eta 4 jasota, Joseba Ostolaza. Uni Juan. Hortxe da. 29 urte, horiek ere, batek 17 urte itzitun, ez da sasoiotean, hortxe da. Hala, txalekua aztuta etonen bintzan Joseba Ostolaza etxetikan txapelketara. Eharra, arrizkeo, eta Juan Jose gutxi bintzilion. Detaileak nola izaten dian, hemen barrun zen pasatzeian, ez den dugu imaginatu lehinko. Bueno ba, 8garren, alabarra duzue, Jon Lendia! Eapa! Hortxe da, Astazuko Pili Legarra, alkateak. Hortxe, eman dio, gauzak errestu bintzat egiten dizkio. Gauz horiek antolatzeko, laguntza. Eta ez da gutxi, herri baten, laguntza hori izatea, gure zelakoei. 7garren, Xavier Peña Erikano, hortxe da. 5 eta 6 amaika jasoaldi. Orain dela urtebete 100 kiloko harrikin hemen borrokan. Eta gaur 200 kiloko harrikin ala jendea. Ez da ez, lan makala. 6garren, 6 eta 6 jasota, Aimar Galarraga, hori jotarra. Hortxe duzue. Espadik urtetan harri handietan, Joseba Ostolazaren eskolako mutila. Hementxe. Bosgarren, 6 eta 6, jasota baita ere, Jon Unanue, Buenatxo, 3garrena, eta nola ez, honi. Bere aitak emango dio. Hori da hori. Ez du ez, makala egin, mutil honek, eta hortxe da, bozgarria benetan, gauz horiek ikustea. 9garren, Xavier Aramburu, guzta, 7 eta 7 amalo jasota. Hortxe duzu egia zalgoa, urrestia bizitena. Kosta eta komentzik dunun, afari bat, zertzat tarteko. Baina mentxe hau ere, nola ez. Hortxe duzu ondo merezita gaina, 7 eta 7 jasota. 3garren, egin duena naparra duzue, 7 eta 8 jasota, Ignacio Perurena. Hortxe mamelo, Luis Arbe,
Bigarren saria, hortxe. Iñaki Gorosti, orain dela 29 urte, antxe izan zenak egindako harri txiki horiek partitzen ari gara. Ugare antxe izan zen. Bigarren, egin duena, 8 eta 8 jasota, Jokin Ezmendi, Zaroztarra. Hortxe duzue, txaloak mesedez, Joseba, Jokin Ezmendiri, hor numeruan dut daude, eta txapela, 8 eta 9 jasota, Aimar Irigoyen Errezitarra. Alkalde sakemano dio, bere horregarriak, Ili Legarrak, eta anaurrian jantzi txapela. Aurretik jartzeko. Beti behai jartzen oituta baito. Eta hor txentxo zue, protagonista guztiak. Hor txentxo zue, gaurko amari protagonista. Benetan. Hortxe dira, azen olako txapelketa eman diguten mundila hauek. Eskarrik asko, benetan hemen lagundu izu guztiak.